Bueno, egunon, aiotz alzara emulatu zaren guztioi, eta bereziki egunon, geu Gasteizko langileekin hauei. Kontatu diatenez, zeredonek ja txukun jarri omendu bere etxea, pintatu omen ditu lehioak eta balkoia, eta presto omen dago Gasteizko jaiak ondo ospatzeko. Eta hemen ikusten dudanez, gero Gasteizko elkarteak ere, jaso du txosna bikaina hau, jarri du dotore, eta presto omen daude festak ospatzeko. Txosnaren inaugurazioan, personaren bat edo talderen bat euskararen alde, euskararen mesedetan aritu den persona edo talderen baten alde, omenalditxo bat eskaintzea dute ohitura. Iaz, hori leun izan nuen, eta aurten niretzat ohore handia da. Geurekin mendira taldeari lekukoa eta testigatza pasatzea. 20 urte bete dituzte mendiaren bueltan, eta nik uste merezi dutela. Gaurko ekitaldi hau, ekitaldi xume baina polita hau, oso ondo pasa dezagula. Besterik ez, zorionak, zuei eta txaloa. Eguerdion, Gasteiztarrok, goikoak ere. Lehenik eta behin erkestu behar daukat, ni Martin Jipea naiz, aspaldiko Nora Victoriako buruzagi edo tenentea. Eta aurten beste behin ere, izan ere, bigarren urtea dagoeneko nahitortzen izela, geuko lagunek eskatuta iraganetik Gasteizko orainera etorri naiz. Hemengo gehienek jakingo duzuenez, orain gauden Aiotz plaza honetan, mendez mende, Gasteizko sindiko prokuradorek orokor guztiek hiriaren eta haren biztanleen berezko legeak zintzotasunez eta irmotasunez defendatuko zituztela zin egin behar zuten, eta hola egin ezean burua moztuko zietela esaten zieten garaiko gasteiztarrek. Horregatik, aurten buruari heldu bigarren saria eskuratzeko aurtengo saridunek, hain zuzen ere, hemendik dabiltzan geurekin mendira ekimeneko antolatzaileek orain arte egin izan duten bezalaxe, aurrerantzean ere euskara zintzotasunez eta irmotasunez defendatuko dutela zin egin behar dute. Eta taldearen izenean begok egingo du, eta hainbat urtez egin izan den bezala, bere eskuin eskua hemen jarriko du, ez gainean. Eskua gainean, Euskaltzaleon aurrean apalik. Euskaltzaleon aurrean apalik. Gasteizko lur gainean zutunik. Gasteizko lur gainean zutunik. Azaba zaharren gomutaz. Azaba zaharren gomutaz. Bitorixako Aiotzbian. Bitorixako Aiotzbian. Nere agindua ondo betetzia. Zindagit. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko, mendizale guztion partez, bai geuri, geu elkarteari, eta baita zuei guztio ere, une goxo hau eskaintzeagatik sari hau jasotzean, mila esker, eta eskertzen dugu benetan, baina saririk handiena izan da
azkenengo 20 urtetan mendian ibiltzea, euskeraz eginez. Espero dugu hemen sinatu duguna betetzea eta beste 20 urte gutxienez jarraitzea eta beste batzuk gure atzean etortzea, beste lanaldi batzuk. Mila esker guztiagatik. Apoyale